అనిపిస్తుంది.
Ongi etorri guztiok. Kristoren apostolu eta testigo handia ditugun San Pedro eta San Pablo festaburua ospatzen du Elizak. Eta gure Zumaiako parrokiak gure patroi eta zaindari dugun San Pedroren eguna. Beren testigantzak kristau fedea munduan zabalduz, biak izan ziren Eliza jaioberriaren zutabe sendoak. Pozez eta fedez eman dezaiogun hasiera gaurko ospakizunari. Mearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainkoaitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenideok, Pedro eta Paulok egintzuten bezala, jodezagun uste honez Jesus jaunaren gana, geure bekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna, Jesus jauna, Evangelioa gentilen artean zabaltzeko Paulok aukeratu zenuena. Kristo erruki, Jesus jauna, bekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria in excelsis Deo.
Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, alaitasun santuz betetzen gaituzu, Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburu honetan. Egizu zeure eliza kristau fedearen lehengo berria haiengandik izan zuen bezala, jarrai dezaiela beti zintzo haien irakaspenei. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Rege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, el rey Herodes decidió arrestar a algunos miembros de la Iglesia para maltratarlos. Hizo pasar a cuchillo a Santiago, hermano de Juan. Al ver que esto agradaba a los judíos, decidió detener también a Pedro. Eran los días de los ácimos. Después de prenderlo, lo metió en la cárcel, entregándolo a la custodia de 4 piquetes de 4 soldados cada uno. Tenía intención de presentarlo al pueblo pasadas las fiestas de Pascua. Mientras Pedro estaba en la cárcel, bien custodiado, la Iglesia oraba insistentemente a Dios por él. Cuando Herodes iba a conducirlo al tribunal, aquella misma noche, estaba Pedro durmiendo entre 2 soldados, atado con cadenas. Los centinelas hacían guardia a la puerta de la cárcel. De repente se presentó el ángel del Señor y se iluminó la celda. Tocando a Pedro en el costado, lo despertó y le dijo: «Date prisa, levántate». Las cadenas se le cayeron de las manos y el ángel añadió: «Ponte el cinturón y las sandalias». Así lo hizo y el ángel le dijo: «Envuélvete en el manto y sígueme». Salió y lo seguía, sin acabar de creerse que era realidad lo que hacía el ángel, pues se figuraba que estaba viendo una visión. Después de atravesar la primera y la segunda guardia, llegaron al portón de hierro que daba a la ciudad, que se abrió solo ante ellos. Salieron y anduvieron una calle y de pronto se marchó el ángel. Pedro volvió en sí y dijo: «Ahora sé realmente que el Señor ha enviado a su ángel para librarme de las manos de Herodes y de toda la expectación del pueblo de los judíos». Palabra de Dios. Mire
San Paulo apostoluak Timote hori egindako bigarren gutunetik. Anaia maitea, ni neure bizia opari eskaintzeko zorian nago. Gainean dut mundu honetatik joateko ordua. Borroka ona egin dut. Bukatu dut lasterketa. Gorde dut sinismena. Dagoeneko zain dut garaipenaren koroa. Jaunak, epaile zuzenak, azken egunean emango didan koroa. Eta niri ez ezik, baita haren agerraldia maitasunez itxaro duten guztiei ere. Jauna neurekin izan nuen eta indartu ninduen. Nire bidez mezua osorik iragarria izan zedin, eta gentil guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen lehoiaren ahotik. Jaunak aterako nau gaiz guztitik eta salbatuko, zeruko bere erreinura eramanez. Berari aintza menderen mendetan, amen. Jaunak esana. Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liborotik. En aquel tiempo, al llegar a la región de Cesarea de Filipo, Jesús preguntó a sus discípulos: ¿Quién dice la gente que es el Hijo del Hombre? Ellos contestaron: unos que Juan el Bautista, otros que Elías, otros que Jeremías o uno de los profetas. Y él les preguntó: ¿y vosotros quién decís que soy yo? Simón Pedro tomó la palabra y dijo: tú eres el Mesías, el Hijo de Dios vivo. Jesús le respondió: bienaventurado tú, Simón, hijo de Jonás, porque esto no te lo ha revelado ni la carne ni la sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Ahora yo te digo: tú eres Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y el poder del infierno no la derrotará. Te daré las llaves del reino de los cielos. Lo que ates en la tierra quedará atado en los cielos, y lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Jauna que sana. Udaleko zinegotzi eta elkarte maitea. Zumaiar maiteak egun berezia dugu gaur, geure patroiaren eguna. Zorionak beroena opa dizuet eta egun handi bat
opa dizuet gaurko eguna. San Pedro eta San Paulo egunak ospatzen ditugu. Eguna ospatzen dugu. Gaur bereziki San Pedron geldituko naiz eta hainbat gauz luzatu nahi dizkizuet. Ikusi izan dugu, Jesus galdera bat egiten diela bere jarraitzaileei, bere dizipuluei, eta galdera hauxe da. Eta zuek zein naizela diozue. Pedrok hitza hartu, besteak hitzein baino lehen, eta esaten dio, erantzuten du, zu Mesias zara. Jainko biziaren semea. Fedea agertzen du Pedrok Jesusen aurrean. Fedeak agertuta, azalduta, Jesusek bi gauz ematen die. Alde batetik, bere izena eta izana aldatzen dio, etzera Simon izango, Pedro izango zara, harria izango zara, eta harri honen gainean, zure gainean, zeure responsabilidadean usten dut eta eraikiko dut neure Eliza. Eta Eliza eman da gero, Pedrori eskaintzen dio Elizaren giltzak. Lurrean lotua gelditzen dana, zeruan lotua gelditzen da. Eta gaur giltza horietan geldituko naiz. Zer esan nahi du, edo ze parte dugu guk giltza horietan. Jakinda, gero biziko duguna orain bizitzen ari garela. Giltza horiek irudikatzen dute zeruko edo ematen gaitu pentsatzera zeruko atearen giltzak direla. Jesusek esan da. Baina zeruko giltza Kristo bera da. Berak esaten du, ni naiz atea. Neregan sartzen dana salbatuko da. Beraz, fedea eta Jesusekin bat egitea da giltza horren esanaia. Giltzaren esanaia baitare erakusten digu hemen bizitzen duguna gero ere biziko dugula. Ez dugula ukiko beste bizitza bat, baizik eta bizitza honen betiko bizia. Geu izango gara, gero biziko garenak. Nigan sinisten duenak eta bataiatzen dana salbatuko da, dio Markosen evangelioan. Bataiatzea beharrezkoa dugu kristauok Jesusekin bat egiteko eta bere betiko bizitzan biziarazteko. Hemos dicho que Cristo es la puerta para la entrada a ese cielo, a esa vida eterna que hoy se nos representa en esa llave que porta San Pedro. Decía como segunda característica el bautismo a esa vida nueva, a esa vida eterna. La tercera de las características, la fe vivida en el amor. No vale para nada y no es fe una fe que no tiene obras.
No sirve para nada una fe que no da su fruto. La carta de Santiago dice, si la fe, si no tiene obras, está muerta. Porque la fe siempre nos va a llevar a estas tres dimensiones: al amor, a la obediencia y a la misericordia, siempre. La fe en Jesucristo nos lleva al amor, a la misericordia y la obediencia. Como cuarto punto, la gracia de Dios nos representan esas llaves. Es verdad que las obras son importantes, pero nuestra mirada no tiene que estar en lo que nosotros hacemos, sino lo que Jesucristo hace en nosotros. Nuestra misión ante Jesucristo es dejarnos hacer, es abrirle el corazón con nuestras miserias y con nuestras muchas virtudes y decirle: Señor, aquí estoy, haz lo que quieras. Jauna hemen nauzu, egin nahi dezuna nerekin. Eta azkenik, giltza horiek irudikatzen dute, esas llaves representan también a los sacramentos y la vida de la Iglesia. Tú eres Pedro, y sobre ti edificaré mi Iglesia. Juan dice, el que coma mi carne y beba mi sangre, tiene vida eterna, y yo lo resucitaré en el último día. Una vida, hoy el Evangelio de hoy, la fiesta de hoy, San Pedro y también San Pablo, nos llevan a una vida profunda, con sentido. Dos personas muy diferentes, uno que vivió con Jesucristo, otro que no conoció a Jesucristo, Pablo, pero ambos se consideraban, y la Iglesia y la tradición los ha considerado, apóstoles. Pedro así lo fue, y San Pablo, él en sus cartas así se considera, porque no había visto a Jesucristo vivo, pero sí que había visto a Jesucristo resucitado, y él lo había llamado. Nosotros también somos testigos de ese Jesucristo resucitado en nuestras vidas, que nos lleva a vivir, nos invita a vivir una vida en comunión con Él, en comunión con la Iglesia y en profundidad de lo que somos y de lo que estamos llamados a ser. Senide maiteok bukatzeko, jarri dezagula geure bizitzan Jesusen ikutua, jarri dezagula geure bizitzan Jesusen maitasuna, eta maitasun horrek utzi dezala geure bizitzan egiten, eta bizi dezagula geure bizia maitasun horrekin, ez bakarrik guretzako baizik eta bestentzako, eta batiz bat Jesusentzako. Inoiz ez dezagula hau ahaztu, Jesus dugula jaun eta jabe, eta berak maite gaitula, eta bere ondoan bizitzea dala bere helburu eta geure helburu nagusia. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean
hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainkoa ital guztionaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dira, sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Begira dezaiogun Kristo gure jaun errukitsuari, eta eska dezaiogun San Pedro eta San Paulo bitarteko ditugularik, lagun dezaigula geure beharretan. Leon aita santua eta gozai guztien alde. Fedean eta maitasunean sendo iraunez, hartzaionaren irudi bizi izan daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Oremos por los gobernantes, para que el ejercicio de su servicio esté guiado por la búsqueda de la verdad y del bien común. Roguemos al Señor. San Pedro patroi eta zaindaritzat dugun guztion alde, parrokiako zenide guztiek Pedro eta Paulo apostoloen antzera, evangelioa freskuraz eta ilusioz bizi eta transmititu dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Señor nuestro Jesucristo, tú dijiste a tus apóstoles, la mies es mucha, pero los obreros pocos. Rogad al Señor de la mies que nos envíe obreros a su campo. Humildemente te suplicamos que envíes a tu Iglesia numerosas y santas vocaciones sacerdotales y religiosas. Roguemos al Señor. Jesus jauna, zuk badakizu zeure herria behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak eta onartu fedeunon asmoak. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zeure apostoluen otoitzak izan dezala lagun jauna, ekarri dizugun emaitzak, eta egin gaitzala zeure gogoko sakrifizio hau eskaintzerakoan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere korri. Pedro eta Paulo zeure apostolu santuek, poseen betetzen baikaituzte zuk ala nahirik, Pedro fedearen lehengo aitorlea izan zen, eta Paulo fede beraren argitzailea. Bata Israelgo ondarrak bilduz, hasierako Elizaren eraikitzailea izan zen. Bestea, gentilei sakabanartzeko deia egin zien maisu eta irakaslea. Biek, norbere bidetik, Kristoren famili bakarra bildu zuten. Eta orain biek, ospe berean bat eginik, geure gorezpenak hartzen dituzte. Horregatik santu eta ingeru guztiekin batean, gorezten zaitugu beti eta beti abesten dizugula.
Kantu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskain dakizun. Apalik, beraz, eskaintzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardauek, zeure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen, misterioek berak agindureik egiten ditugunez gero. Berak, saldu zuten gau hartan, ogi hartu, zuri eskerrak manez, bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiko kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez zuri emantzizun, bere ikaslei emantzien esanez. Hartzazu eta edan guztiko kontatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizu egau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zeure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristoren gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zeure aukeratuekin zerura iritsi dezagun, lehengo Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama beti Virginarekin, haren zenar Jose Santuarekin, zeure apostolu eta martiri santuekin, San Pedro eta San Pablo eta santu guztiekin, badakigu hauen bitarte zeure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako hilaldian bete ezazu sinizmenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Leon gure aita santua, Fernando gure gotzaia, gainerako gotzain eta elizgizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familionen otoitzak. Aita guztizona erakarri zuregana mundu zabalean banandurik dabiltza zeure seme alabak, hildako geure zenideak, gaur horitzen ditugun eren egun hildako Mari Carmen Egaña eta Guadalupe Albizu. Eta baitare gaurkonetan oroitzen ditugun Juana, Anjon,
Elosua txapartegi zendian hildako zenide guztiek, Jesus eta Lander, Pilar, Carmen, Mertxe, Jose Ramon Apaiza, Mikel Apaiza, Jose Mari, Rosario eta Jose, Gorostola Urbieta zendian hildako zenide guztiek, Juan Cruz, Sabina eta Jose Mari, Joseba, Pedro eta Meabe familian hildako zenide guztiek. Eta mundu honetatik zurekin adezkide joan diren guztiak arritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu, zeure eintzan zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, bere honen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei paka usten dizuet neure paka ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errek bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Amen.
Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Amen.
Egin dezagun otoitz. Sakramentu honen bidez indar berritu gaituzun hoi jauna, emaguzu lehengo kristauen antzera bizitzea elizan, ogia zatitzean eta apostoluen irakazpenetan zintzo iraunez, bihotz bat eta arima bat izan gaitezen, zeure maitasunak sendoturik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenkatzaitzatela jangoiko algoztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, eskerrik asko korokide guztiei amaia ere bai, eta batiz bat gaur eskerrik asko ote zuri egoitzatik etorri dien gure zenidei. Egun eder bat izan dezazuela.